Sweet Roma, konta iguzu, hain denda polita, hain txukuna, hain gozua. Bueno, gertatu zitzaigun behin, pasazala emakume bat atetikan, eta galetu zigun, haber, mueble denda zan. O sea, azkenean ez da kafetegi bat normala bezala, esango dugu. Eta ara, bai, amigo, bai. Emateu hori da, emateu hori kafetegi bat, baino ez dakit, pixkat... Bai, Europea puntoa dauka. Emateu Londresen gaudela, Suitzan edo, ez dakit, ez da? Hola, Europa mailan hori da. Bai. Eta kontatu, a ber, zuen berezitasunak, ze gauza egiten dituzue bertan? Bueno, guri azkenean guk denominatzen dugu gure bueno, kafeteria. Bueno, nik ezagutzen dut esan berezit, zuen txako kontatuko. cupcakeria ditzen dugu guk. Hori azkenean da. Gure produkto nagusia cupcakea dira. Eta egia da, ba, hemen Donostian ez diala asko ikusten guk irik egenun arte. Egia da guri gustatzen zitzaigula... ba, oporretara jutea, eta azkenean ateatzen zeanean, ba, Donostitik kanpo, ikuste dituzu gauza batzuk hemen ez daudenak, esatezu, jo, pues, igual falta da zaigu hemen zerbait olako zerbait. Eta hori, azkenean animatu ginean, baina, bueno, guk ez daukagula zer ikusia mundu honekin. Bien artean iriki genuen, ze, bueno, nik ingenieritza ikasi nun, Madriden ikasi nun, bideetako ingenieritza eta Garazi Andereñoa da. Vale, eta hori nundik anader, adidez nik irutze zait, no aitea jutezea bidaiatzen, gustatzea izu zerbait, baina zu ingenieritza izatetikan, ezatezula, ontan sartuko naiz, zene bultzatu zizun, nunden sartu zitaizun gogo hori? Egia da dela pixkat nahi gabe, pentsatzen badezu asko ez duzu egiten, ez duzu salto hori ematen, baina hori, ba, ni Ainarbeko uretan egon lanean, super gustora, baina hori, hasi nintzen etxean egiten, ba, lagunentzat, familiantzat, eta... ikusi nun benetan gustatzen zitzaidana ba uzala. Eta nahi gabe galdetu genuen zenbat balio zuen lokal bat jakiteko ez genekilako bat edo mila edo bi mila zian. Eta ba hori nahi gabe sartu ginean zirkulo batetan bezala eta lortu genuen lokal bat gustatzen zitzaiguna eta pff, orain hemen gabe. Eta guen hemen txekuan, eta zuen kafeterian pastelaz eta gozo gintzaz aparte zerbait gehiago eskaintzen dezue? Ditugu esan dezakegu bibide bezala, Bat izango zala janariarena, ba hori, prestatzen ditugula cupcakeak, brownia, bizkotxoak, eta hor barruan sartu genitzazkere bai, eventoak, ba, tartak urte betetzeterako, ezkontzak, enpresako, ba, edozei evento, hor dena pertsonalizatu egiten dugu. Eta bestela edariak ere bai, azkenean... zerbait jaten badezu zerbait edan behar dezu, Eta berezi izan behar du, ezta? Hori da, eta daukagu bai. Bere neurrian ion behar du, ezta? Bai, konpentsatzeko fiska, bentsat. Eta bai, badakagu infusio karta luze bat, adibidez, kafe desberdin pila bat, esmuziak, batidoak, bai, torlaia merienda. Eta gero lokalare, bai, zetsukuna da hon, ez panposa. Zuen lokala naheldia txakurrak ibili, ezta? Bai, lokala pet friendly deitzen dena orain, eta bai, egia da, azkenean, txakurrak ez diala gaizki portatzen, Portatzen diana gaizki izaten diala jabea. Bianketako txakurrak, Hori da. Osea, txakurrak ez daukatela zergatik egon bardia kanpoan ondo egoten badia barruan. Osea, azkenean jabearen ardura da, baina bai, gure lokalean sartu daitezke. Eta, gaina kontatuko dizut, gure lokala Sweet Roma, jende guztiak pentsatzen dula Roma dela, ba, kapitalangatik... eta ez da gure txakurra Roma deitzen zalako. Osea, da bere omenez. Eta zer deitzen zan Roma? Nundik handator Roma izena? Roma tarra zan beha, o...? Hau kontatzen denean, eraitak, bueno. Zer Roma arrebes da amor. Ai, ama! Bale. Zer dator lehenu, Roma edo maitasuna, o nundik? Bueno, maitasuna beti, Eta Roma deitzen da Roma... Amorrengatik. Zein edaki, ez egu jakingo. Ai, ama, bale. Donostiko jendiak, ze ohitura dazka, jateko garaian edo... Ba, hori izan gure bildurretako bat, Azkenean Donostiko jendea bai dala pixkat, hola, beti leku berdinara juteako... kafe hartzera leku batera, ogi erosten du beste leku batean, eta esaten genuen, jo, sirikitzen badegu zerbait berria, ber, jendeak nola erantzuten duen, Baina egia esan... guk adibidez, kafe pila bat ditugu desberdinak... Bai, denak lehor guztiak bai batera. Hori, kafe pila bat desberdina ditu, eta jende azkenean beti juten da ebakia, kafesnea, osea, bai gala pixka tradizionalak,
horretan. Edo infusioak ere bai, azkenean hori ditugu pila bat, eta ez bat ebeltz normala, eta te horria. Eta kamamila, eta hori amona, gartezula. Baina egia da, behin probatzen badezu gero ja, azten diala gehiago eskatzen. Baina hasiera baten behintzat kostatzen zaie, bai.